hori buruz berbetan egongo gara, honetan egunetan, entzun bizipoza, pentsatu zuineiz, zerk ematen entzun bizipoza? Miluzek esaterako. Miluzek bai. Ematen dit... Barri algara batek. Musikak, ere bai. Ah, musikak, bai, ditu? bai. Zuri? Barreitxiek. Bai, ez da. Haulan, barrutik. Horregatik besteak beste miluzek ere ematen du. Hori ba, hori ba. Musu gozo bat. Apa, A ber? Publikoa. Pizka bat. Hori momentuz miluzek ez ditzen baten, Vale, bueno, pizkanaka. Pizkanaka. Bosgarren demoraldia, mekazo. Zer gehiago. Zer gehiago. Kafe gozo bat, Bai, niri udazken negu parteko giro hotzan honek ere ematen dit, Ze ona. Bai. Ze ona, gora bizipoza eta gora gure lehiakideak gazazela. Eurek ere ematen digut, Ja, Aitor eta Eider, Ibai eta Oiane, Lur eta Maider, igual zerrendatzen hasita. Aipatu garren nuken guk, ezta? Bizipoza emate digute, gure lehiakideek, adibidez. Bueno, erandu baina esan du. Aitor eta Eider, ze moduz? Sondo. Bueno, gure lehiakideek bizipoza eta guri eta eurei geure dirutsuek, bestak beste. Bai, ezta? Bai. Dirutsua biltzen, Bai, bagoaz. 15. saioa, zuek, 6.800 euro. Horrek ematen du, bizipoz pixka bat? Gehiago. Bai. Aurrekoen urrezko aldera eskuratuta, entzun dut gau pasa egin duzuela Anthony Hopkinsen pelikulak ikusten. Filmografia osoa. Dana, filmografia osoa ikusita Aitor. Goiti bera. Aktore... Ona da, Bai, ona da, ondo. Bai, ez da, orain, bere ja, azken urtetan, Andoni, egia zan nahiko ondo, bai. Aktore txukuna zara, bai. Onartzi dugu. Bueno, Eider zer, klasin eta badakit, egunero, ikusten dutela miluze, agertzen zarenetik. Utxik egin barik, aurretik bai, baina orain ja... Orain gehiago. Orain ja fan klubata osatuta. Hasi dira, iristen mezuak eta, gure redakziora. Bai. Bai, Noski. maite zaituztela esaten. Eta Aitorreren nahiko ondo, diote. Ondo, ez da, eskertu behar. Bai, eskerrak. Inguruko guztiei, nori eskainiko diozue gaurko programa, Aitor eta Eider? Ja, iritsi da, zuek Anthony Hopkins Oskarra jasotzean bezala. Bai. Saio hau eskaini nahi dugu. Bale, etxekoi. Etxekoi. Eta Mikeli, komodin de la suerte. Ondo. Ondo. Mikelek beti dazte digu programa joren, betikoa, zorte hon. Beti jartzen dugu. Mikel etxekoa da. Karo, baino, Etxekoi eta Mikeli. etxekoena. Dos. Bera da etxekoena. Mikel, gainera, lehenengo egunean esan genuen, beste anaia, esan genuen, bueno, berarekin konpartituko zen dutela. Dirutsue eta Aitortza ondo dago hemen, baina gero Aitortza, Mikele dio, nik ere bizipoz pixka bat jasoko nuke, ezta? Jasoko du. Ondo, jasoko dugu eta lanera gaur besta. Bai. Bongietorri. Ibai eta Oiane Gabon. Gabon. Hemen txegara berriz. Bai. Ez da seinale txarra. Bigarren saioa. Bigarrena. Leku hartuta erabat. Bai, on lazo jo. Bai. Zakit, Ibai leku aldatu zalea baita, ez da? Azizuen erizaintza Leioan eta gero Donostiara joan, eta Ibaik esango du, bueno, igual beste lehiak eta batera joan. Momentuz ondo hemen. Baingoz bai. Bale, zoragarri. Elkarrekin klasean egin zen induzten, zenbat urte? Bi urte. Eta gero, Ibai ja erabaki zuen Donostia. Eiderren klasera joatea. Zenbat trama, zenbat burutatzen diren hemen, ez da? Bai. Oian, eroso ari garaia? Bai. Ez da seinale txarra, ez da? Ez. Ari gara pixkanaka elkar ezagutzen. Badakigu esaterako, onerizaintza bai, Miluz Trebeak zaretela ere bai, txiringito zalea ere bai, Oiane? Bai. Bueno, zalea edo. Bueno, zalea, udane hona txiringitun biharrin, datorren urtin ez da ikungona zen, baina, bueno, bai eukirot esperientzia interesgarriak. Begira, baten bat, parteka dezakezunik edo? Ez, hobeto. Ados. Hau da, ondartza jaren... Onak edo txarrak? Danetik. Ados. Danetik. Litekena da, akaso, nik jakin izan gabe, keurekin, keu agirretxea, bueno, besarka derraldoi batetik euri. Joan ginen Oilaskoa jatera, zean asko famatzen dute, bertako Oilaskoa. Akaso zu ari zinen zerbitzari lanetan? Bai. Litekena da. Zer den bizitza, Bai. Orain parez pare, bueno, segulakoa. Bai, ematen du pelikula baterako ez du ematen. Ibai, gu berriz hementxe, bezalako asmo batzuekin, ez da? Txiringitoa galanta daukazuzu baserrian. Bai. Eta hori pixka bat osatzeko diruarekin nahi dugu? Behorren bato, animalin bato. Zemat animalia dituzu edo, baduzu bat ere edo? Nik txakurrak. Nik txakurrak zaintzaitu, baina lehenguzu bat ditu behorrak eta txerrik. Ados. Eta osabak, behiak eta oiok. Ez da ezer falta? Ez. Bueno, zu nahi zenuke beste behortxo bat, Beste bat. Eta zematean dauden behorrak eta zeka, honi buruz filaski ezakigu gehiegi. Segun zein galdetu. Ados, ja, horrere izango da, noski, baserri giroa eta... Baina gutxi asko zema diru beharren nuke, Ibai. Bota, lazka. 3.000, 4.000, 5.000. Posible da, bai. Bai, gero pentsua eta... Gero mantentzeare ez da merkea. Horretarako komeni sokatiran aurrera egitea. Bai, a ber. Gaur akaso? Ixalik, Animo bikote? Eskerrik asko.
Eta Lur eta Maider gure bikote barria ongi etorri. Kaixo. Zelan zarzi, Ondo, urduri pixka. Urduritxu, azteko gogoz, suposatzen dugu. Bai. Eta hemen esan dugu familiaren indarra ikusten du Aitor eta Aiderregaz, eta zeu bai, Lur eta Maider. Bai, aizpa ordeak. Lur, nondi zatoz? Bueno, nondi zatoz Gazteiztik, bizo? Bai, Gazteiztik. Niri gustatu zait abia puntu modura ilaski, non erabaki zuten Migiluzera etortzea. Kutxi nostegun baten. Ba, begira. Ederto. Horra zitakoa, Ederto. ezin da gaizki bukatu. Ez. Ez? Eta nori? Hori da. Lurren ideia izan da, hau dana. Ni amenago, abertze pasatzean. Ardura du nagusia zuzara, Lur. Hori da, bai. Orduan, ardura danak hartunde, Lur, ikusten abeil hemen, aratan ibili zarala? Bai, Leku askotan eta gauza asko egiten. bai. Bestak beste, herberetan lanien. Bai. Denbora askoz. Bai, behatzi hilabete zoper modura, bai. Ederto, Erasmusen non? Ego Korean. Ego Korean. Asko zobeto iparraldea baino egia zen. Erasmuserako eta... Baina, dinot, mundu ezagutzeko aukera, Bai. urruti, Ego Korean. Zer denbora hon zinen? 5 hilabete bertan. Ikasketak dira, barkatu, hau da? Ikasketa globalak. Noski, egin behar dira globoan zehar. Hoi da. Bestela... Bai, bueltak ematen. Eta zer dakarzu bertatik, Lur? Zetan zara ezberdine, dinot. Ego Korean egon eta gero, ikusita gero? Jo, ba, Euskal Herria asko maite hotela, ba. Bai, ez? Hori gertatzen da batzutan, Bai. Atzergira joan eta ikasi dut primeran bizi galera. Hoi, bai. Bora, kutsi eta ostegunak. Hoi da. Maider, ikasten zube? Nik jamaitu nun. Soziologia, egin da. Bai. Eta orain? Oain lanean nago, umea irakasteiet bizikletan ibiltzen. Gazteiztik, bai. Ondo? Soziologiaren adar berri bat, edo? Bai, gutxi gora bega. Horra eraman gaitu bizitzak, Bai, eta? bai. Psikologiatik beba dauka lan horrek Bai. asko, soziologia eta Pazientziatik ere bai. psikologia. Izan beharko, bai. Ai ba, Egia, ederto. azten dituzu lau urpiltxorekin eta pixkanaka... Badakite bizikletan ibiltzen da, gehiago karretean ibiltzeko eta kotxeak ez etortzeko eta, bueno. Bale. Ondo. Ibili zara kanpotik bai, Maider? Bai, bai. Egon itzan Grezian, Erasmus egiten, eta gero Madrilen egon naiz 2 urte, eta Bilbon. Eta guain Gasteizen bueltan bai. Ados. Ondo. Eta danak bueltan etxien, eta gustora, eta miluzen. Ai da. Eta guretzat zen placer. Zuek hemen eukitxie, sorte hon ongi etorri. Mila esker. Beharko da, bizikleta pare bat zakua guztia garraiatzeko. Erne, miluzen, gaur. Jokoan, 41.150 euro. Ia da. Hauek antza, ilaski, joan nahi dute ikasbidaian bizikletan saloura. Eta buelta. Animo, Altzazuko lagunak, ongi etorri. Ondo? Oso, ondo. Gehiagorritik. Bai, ezta? Ba, az gaitezen lebiziko pedal kolpeak edo ematen, ezta? Lur, Maider, zertan hasiko gara? Potxokumeak. Bai. Vale, ondo. Te guzti eta guzti gustatu zaite, potxokumea gainera, lizentzia hori. Aitor eta Aider zertan jarriko ditugu? Ikusi makusi, triboren berbak. Triboaren berbak. Ez aterako. Bai. Eta ikusi bai doian, ondo? Ba, az gaitezen, eta herri desberdinetako hitzekin. Ingo dugu jolas. Ea bat zer datorren, hauetxek berbak. Eta denbora, zerria berotu luzaiden. Jauzi. Oso ondo. Antxumea baigorrin. Artzanoa. Zerria berotu luzaiden. Jauzi, Antxumea baigorrin. aulerioa, Zerria berotu luzaiden. Jauzi. Antxumea baigorrin. Pitxika. Abere emea jataben. Artzanoa. Zerria berotu luzaiden. jauzi, Antxumea baigorrin. pitxika, Abere emea jataben. urrusa, Oso ondo. Aberei eragiteko makila antzuolan. hartzanoa, Zerria berotu luzaiden. Jauzi. Antxumea baigorrin. Pitxika. Abere emea jataben. Urrusa. Aberei eragiteko makila antzuolan. Akulua. Mastin txakurra etxarri aranatzen. Artzanoa. Ikuilua azkoitian. Okuioa. Etxeko abere multzoa. Olaibarren. Hacienda. Eta txakurraren nulua. Aulerioa. Uluka. Hortxe. Nahiko ari du. Azkena ez zaigu sartu, osatu ez, baina bikain. 70 puntu. Ibai, eta Iane, badako ziola mitoren bat? Ibai, badako zu baten bat? Holan jarraitzen zune posterra baten batena? Kuartuen, Iane? Behorren bat edo... Oendik ez, oendik. Horrendik ez. Ia, proposamena guk,
Zuen logelarako posterrean jartzeko, batatik 8ra. A ber. Iñaki Perurena, Iñake Perurena, Iñaki Txikia, Iñake Txikia, Iñaki Agurea, Goenkaleko Imanol, Marrazki Perurena, Itxaski Perurena. Denbora. Goenkaleko Imanol. 6. Iñaki Perurena, Bat. Iñake Txikia, 4. Itxaski Perurena, 5. Marrazki Perurena, 8. Oi, 7. Jode. Iñaki Txikia, 3. Iñaki Agurea, 5. Iñake Perurena, 2. Goenkaleko Imanol, 7. Iñaki Perurena, 5. Iñake Txikia, 2. Esla. Itxaski Perurena, 8. Marrazki Perurena, 7. Iñaki Txikia, 3. Iñaki Agurea, 5. Iñake Perurena, 2. Goenkaleko Imanol. Bueno, Ondo! Iñakik fazeta asko zituela, baina hainbeste ere. Danak. Ezagutu ditugu denak. Ditu. 50 puntu, Ibai eta Oianaren markagailuka. Ondo, Lur eta Maider, eta berezekin Lur, globoan, barrena hainbeste bilita, anglizismoak eta menperatuko ditugu, ez da? Bai, zertxo bait. Zertxo bait, txerritatxo, nesfida di xamar edo dio, bueno, azpimarratu nahi izan ditu behintzat, honako bertxoan, hemen txegizak eta oinak, eta let's go, zango dugu, ez da? Hello laguna azken, Boladan. sumatzen alduzu, Ezer. bihurtu zaizki guzaleak, Fans. korrikalariak, Runner. opila mafin sarrera, Tiket. famatua, Influencer. zenbat ingeles ikasten, Dugun. gure euskarari. Esker. Ondo! Wow! Marvelous! Marvelous! Amazing! Dana! Amazing! Oso ondo, puntu! Oso ondo! Ikain, Publikoaren berotasuna behar bezala jasota, ez da? Aitor eta Ider, honek ematen duen indarra zimintzio batzuk bai edo? Baitu. Hartu lekua ba, Ibai eta Oiane bestaldean. Lehenbiziko erronda. Puntuak omen, ibi aldetan. Ea ba, demora! Bai? Ondo. Untxia. Untxi bat. Ez. Untxia jaten. Ez da untxia. Txikixoa, katu, ez. Ez? Berda? Arratoi. Arratoia, Arratoia, Xagua. zagu txikia. Gaza jaten. Oso ondo. Bai. Bai. Piramidea, korrika. Mendixi, Mendin, mendia, korrika. korrika, trei, Bizikleta. Bera zer da? korrikalaria, Gora, mendi korrika. Bai. Mendi lasterkaria, bai. Mendi lasterka. Eta? Hegazkin azafata Azafata, eta Zigorra. bidaiaria. Bidaiaria kejaka azafata, Bidaiaria... azafata, Bai, eta azarratu nola, egiten. azarre, oso Bi- ondo, bai, bai, bai. Ez da ikusten, Ze hauek, zer? ez da ikusten azkenien zure bezeru edalako. Bai, ez da. Eta Egon denek behar izan zara- dute oso bai. polite, beste anglizismo bat sartuta, ez da, baina... Bai, batzuk merezi bai. Bai, bat Bai. emadi lepoa bihurritu ere, bai. Batzuk merezi bai. Bueno, Ederto, laguntxuek sari ez da? Bai, iruruina puntu da non. Nabaritu da. Oso ondo! Bai, nazafaten legez esango dizuet, Ibai Oiane, hartu lekua, Lur eta Maider bezaldean. Pixka bat apaiz atera zait igual, ez da? Anai arrebok, bueno, animo eta amen eta denbora. Apai bai, Kantantie, abeslaria, Mikrofonoa. apai bai. Ahotsa. abeslaria, Ez. irakurlea, Beste modu batera edo. audioliburua, antzeslea, Ez. nizuri, mikrofonua, telebistako Telebista, aurkezlea, presentadorea. gora, Zerua. gora, Nahiko da. misa ematen duna, apaita, Bigarrena. eskilara jaitsi, Eskilara jaitsi. Eskilara. jaitsi, eskilara, Piztina. beko solairura jaitsi, Baina, ibiltzen, Jaitsi, jaitsi, korrika. korrika, behar ditugu. robota, eskilara jaisten, robotaren dantza. Hirugarrena bien artean. Argazki atera, Eiffel Torrearekin argazki atera, berari. Zer da?
Lepokoa, Zer da hori? Ia, hue itxita, Jirafa, Bai. jirafa safari baten argazkiak atera. Bai, oso ondo hori, bai. Eta lehenbizikoa. Telebistan kantatia. Hau, bai. Fua. Hartu lekuen, Hartu lekua, konta. alkatea. Itzaldia emoten, bai. Aginte makila edo, zer, bai. Argi geratu da, Ibai alkate denean abeslari ere izango dela. Hala, gobernatuko du herria, ez dago gaizki. Deskilera mekanikoak. Bai, Barkatu. robotaren egin dugu, bueno. Denetik egin dugu, ezta? Bakarra, 20 puntu! Gu ez gara izango onak, hori egiten. Nahiko lan. Oso handizek Ba, edarako. espaldi uzien nion ja, ba. Bai, venga, Bano, zaukago mairi, ja. Bueno. Lur eta Maider, zuek onak zarete hortan? A ver. Ikusiko dugu, hartu lekua, mesedez. Aitor eta Aider bestaldean. Hirugarren errondara bidean. Animo. Eta denbora. Unikornioa. kartalo, bai. Oso, golf, Martillo jaurtiketa. Zehazki nola egiten da? Mailu jaurtiketa. Ez. pelota, Bero, atletismo, bero. Bola jaurtiketa. Alegia. zaku, jaurtiketa, Ze jaurtitzen da? zakua, harria, bola, Ah, nola zain zai horri? Ez dakit bola jaurtiketa. pixua, Hori bai. Pixu jaurtiketa. Sorgina. Aztia. magoa, Magoa. Magoa. eta laguntzaia. Ah, oso ondo. Akaso zorroz, baina Ez ez ondo, Olimpiak ikusi baitugu, bai, bolak edo ze botatzen dituzte. Ez dakit. Piztu jaurtiketa. bolak Mailu ondo jaurtiketarekin hastu gara modalitatez, baina... Bai, ondo. Ondo. Bolak nahi ditugu? Bueno, bagoitza nahi duena, gustatu zait Lur laguntzaile lanetan hor oso egia, keinu asko egin eta xat hori da ofizioa. Irutik iru, 20 puntu! Erodion. Magoak aipatuta, ez da? Magoak aipatuta magia egiten duen gure lankidea da. Magia Bera, beltza. Magia beltza? Bai, bai. Bai, batzutan bai. Menez duenarekin. Aitor eta Aider. Horretarako sinistu behar dabe, bai, Bai, bueno. Ez duzu sinisten. Ez Hobe. eta? Ondo, Hobe. ondo. Danak asmatu, Lehenengoa, denpara. Isiltzeko... Hasi, Esan dizut. ez. Dua. Bai, Dua. bai. Ema. Bai, An. bai, Dua eman. Zin. Igagindua eman zidan. Wow. bai. Agin laburu bertsolaria. Dua Lipa abeslaria. Emma Stone, aktorean Hathaway bebai eta Zidan. Orduen, agin, dua, Emma, an, Zidan. Agin dua eman Zidan. Noizko featuring bat, agin laburu eta Dua Lipa. Zortziko txikian. In the little, hey. Eta Hathaway begira bebai, Ondo, ondo, Aitor eta Aider. Bigarrena denpara. Txikitatik izan da, Totela. oso ondo. Lau izar ditu hotel bat dala, erakusten dugu, izenekoa, hotela, oso ondo. Bizitatuko nuke gustora, Gu gustora, ondo. Eun puntu, bikote. Bueno, errespetu guztiarekin. Ibai, eto jane. Zer? Ondo? Bai, A ver. Bai, gu gustora, begira ez da, ondo. bai, amentxe. Apazuek, lehenengoa denpara. Ikasleek babestu egin dute. Zer dira? Bale, Grezia, Eba. nazioarteko Greba, kodea behar dugu. greba. Bai. Banderarekin ikusten dugu Grezia dela, Greziaren nazioarteko kodea, erakusten digute galdera ikurroiek, GR kasunetan. Eta Eba, Adan eta Eba daude, eta Eba da nahi duguna. Bueno, sugea beba dau. Nazka bat emote oztonek sugiek? Bai? Bai. Paradisukoak, konkretuki. Danak. Oroar, suge. Danak, sugeek. Ja, Bai honek, bueno. bueno, Bai, animalia, horrela, etxekoena eta atseginena ez. bueno, erto. Ibai, eta jane bigarrena denpara. Ilea horrazten ari zen. Lamin Bai, lamin abatar. Bale, egin eragiketa? Lamin abata. Lamin bata. abat. Bai. Lamina bat. Lamin Bai. abat. Batzako futbolaria Lamin Jamal, Lamin Abatar. Zer kendu behar diegu? Raiainkoa, ispiluan alderantziz ar. Abatarri, abata, geratzen zaigu, lamina bat. Oso Lamina ondo. bat.
zuk zuek epatu dituzu, ni horrela, orain ikinateritan abatarrez mozorratzen den jende hauta, denak libre zarete, baina ez egin alakorik. Egun puntu, osondo. Oso betorra. Bai, exotikoagoa. Lur eta Maider, basari azale, eroglifikoek eta? Bueno, Bai. Erto, iaz matxe ditugu? Zuek disimulatu. Lehenenkoa denpara. Luzatu egin zaigu. Bat. Bai? Ez, bat. Bat? Baderantzuna ez Bat zati? zarra. Bai. Bat zarra. Bai. Bat man eta lehenengo partea behar dugu, eta bat zarra da, bestia barriz da, eta zarra behar dugu. Bat zarra. Oso ondo, Erto. Zailen hau. Ia bigarrena, denpara. Herrialde txikia da. Ra. Bai. Ra. Nor da? Ni. Ze bertsolari da? Bakizun orde. Ran. Herrialde txikia da, ra zazten herrialde bat. Ra baderantzuna zati. Beitu. Ra. Herrialde txiki bat, ra. Andoni Egaña ikusten dugu. Andoni Egaña, ra, jainkosti durikatuta. Andoni, ra, ni. Kenduta, Andorra. Bueno, bertso txapelketa, bueno, ja ez duzu plazetan jarraitu Andoni merezi duta. Eta bitartean jaso 50 puntu. Bertso jainkoa, ez da? Andoni Egaña, noski. Zazpikiena izan daiteke, Albina Stardust. Zazpikia biali digu. Joan dantza... Zeondo, Albina, mi esker. Erosketak egitera joan da saltoki erraldoi handietako batera. Eta han antza, espazio bati edo, Marko deitu nahi izan diote gazteleraz. Itzulpena nola egin, hortzi zeugaten, Markoa. Baina esan dute, bueno, jarriko diogu esparrua. Esparruak dira denak, esparru guztiak, ez da? Eta Albina geratu da horri begira, argazki batera eta bidali digu. Albina Stardust, mila esker. Eta Markoa jarri eta zer gertatzen, noski. Erazten Marko gailura, ematen dugun... Komo dimat, animo? Bai. Estetik honenetakoa, egia zan. Lizentzia hartu duzun. Oso ausart. Egiteko, bai, ausarta zera, bai. Alergiaren kontuak. Estatu Batuetako zein aurkezlerik kendu zioten Late Night saioa 2025ko irailean. Jimmy Kimmel. Jimmy Kimmel. Baita bizkor berreskuratu ere, baina. Hala ere, kaltea eginda dau. Hemen ja beldurra sartuta dauelako. Gero beste batek aipatzen zuen, aldi berean, frogatuta geratu dela, zentsura horiek eta... Kontuz. Ibilbide motza izan dezaketela. Kontuz, hala ere, eta... Bi luze ez dute kendutuko sekula, Zuk esan. Zuk esan. Bokala mesedez? O. Ez ez kendu hau, Trump. Ez bai, Izi. Aurrera. Eskalea ez banintz jada bihurtuko nintzateke. Astapenetakoa, ez da? Zein musikarik kolaboratzen du abesti honetan Izarorekin? Mikel Urdangarin, Iker Laurobak, Beñat Barandiaranek edo Anje Dualdek. Iker Lauroba? Beti alboan izan duen musikaria. Bokala? A. Zer etzaio bota behar ohiko sangria edariari? Limoia, gerezia, jengibrea edo laranja? Ohiko errezetari zer? Gerezia? Limoia. Beharko du. Jengibrea. Ba, ez da. Sangriak justo dana onartzen dau. Dana onartzen dau. Eta gu bere, bai, noski. Lur, Maider? Ez. Jengibri oso da, Bai. Jateko igual, atseginena ere ez, baina... Oso nahi zarriako. Bai. Lur eta Maider, ze ikusi dugu zerbait? Ez. Ez. Ba, aurrera. Kantatzera noa zu bertso bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari. Julen Xabier Iñakian bere tomatxin, gauza edera denik ez ukatu neri. Eta galderak dio, zein musikarinena da, Chill Mafiaren abesti honen bertsio originala. Petxi, Ruper, Gontzal Mendibil, Xabier Lete. Xabier Lete. Euski, gizon arruntara. Kantatzera noa zu bertso bat edo bi, eren egun jarriak gizon arruntari. Antonio Lorenzo edo Jose Mari. Chill Mafiataz, Xabier Legoke, arro! Noski, ba. Bueno, estetiko ere bai, pixka bat, denetik. Bokala, ez da. Eta askatuko dugu.
Bai. Bai, Uste baiet. Alergiaren kontuak. Ezin doministiku egiten amaitu, gutxienez 3 egin gabe. Segidan. Oi, nahi bitate. Ni bai. Ni bai. Baina zita. Bakarra alzu? Ni bai. Nik ez. Txez. Hemen egin, Gorputzak eskatuko balizu egin lazai, Ez, aguantatzen dut, barruren zitzen dut. Ibai. Eta Iane, bigarrenezkoa, zer? Komodinaren bila. Ba, espero, ongu. Posatzeaz aspertuta. Beste alfombra gorri ez dailezki. Nola dute izena Elizek izaten dituzten leio borobil margotuek? Lore leioa, arrosa leioa, errege leioa, txori leioa. Errege leioa. Arrosa leioa. Oso ondo. Rosetoie, ederto. Bokala? A. Musika bat, Ibai Iane, entzun adi? Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed. Telesailerako sarrerako abestia da entzun berri duguna. Pasión de Gavilanes, La Casa de las Flores, El Capo, Narcos. Narcos. Noski. Egia da, gerora etorri direla igual molde horretako telesailik egia, ez ba? Beste narko ere, baina hau oso ona, Ibai, Oiane? Bokala? Hijo de puta. Bai, hori ere bai, kasi genuen. Nik hori okarrik. Pario ere bai, eta... Ze, Aurrera? Bai. Adimentxu, Realeko zei futbolari bihurtu du emakume adimentxuk. Hoi hartza bat. Bai. Zurra, uste dago, Eba, guapa, Oski, bera ere bai, eta... Bokala? I. Posatzeaz aspertuta. Saiak ere da aurrera? Zer? Aurrera. Venga, aurrera? Aurrera. Entzun! Estari festa lan egin behar gauero, estari festa horna bini egunero, gure etxaia denetan dagoero, zigantzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Banorena da, kantua. Kupela Tapia eta Leturia imuntza eta beloki etzakit. Tapia eta Leturia. Bikain. Ze ondo sartu dan Tapia eta Leturia. Eta zuzenan ikustea, ze plazerra. Bokala? Dontxe konturetute zera, ze modernu ezan sasoi horretan. Bai. Gai. Saiakera edo azken erronda. Ibai, Iane. Ateratzeko ez da. Ia? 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 Venga, Zer? venga. Azken erronda? Saia bingo da. Venga, bota. Argazki ugari egin bai. Txukunik ateratzeko ez da gai. Jo. Bai, Reska dan, Eto! Azken esaldi da, ondo? Komodina. Txukun! Lur eta Maider ikusi duzu, ezta? Zer den egin harrekoa? Ea ba. Hau hirugarren eskua. Neguko trikimailua. Nork zuzendu du ETB-ko zerua hoak telesaila? Aitor Arregik, Koldo Almanozek, Mireia Gabilondok edo Alauda Ruiz de Azuak. Alauda Ruiz de Azua. Koldo Almandoz. Super Koldo Almandoz. Ze flowa, Zemat gustatu azten telesaila, Ahí está. eta zemat gustatu azten zuzendarize. Dena ondo. Eta bokala ere gustatu zait. Ondo. Ondo aukeratu da. Aurrera. Etenaldia. Ni gana. Zeiz eskutatu dugu Gariren abesti honetan. Bufandaz, kapelaz, kolorez, ametxez. Kolorez. Kolorez. Jantziaz zatoz ni gana. Guau, Gari, Super Gari. Love. Bai. Bota bokala. Eta aurrera. Bai. Zein urtetan desegintzen Sobietar Batasuna? 85ean, 91ean, 95ean, edo 99ean. 91. Oso ondo. Bokala? Neguko trikimailua. Dio, arrastoak.
Lur Maider, arrastorik bai? Bai, itxoin, Bai? Orain behar dugu, Oi, mandarina. Ba, Bai, beste ronda bat. bai, ez da. Berrizura, ondo pasatzera gatoz, dantzatu eta abestera, ikasteko asmo. Noren abestia modatu digu adimentxuk. Goazen, ene kantak, deuskiz, sorotan bele. Hau da? Deuskiz? Guazen. Da, katago dira, Bate, hiru, lau. Kastinura, jaski, ze aukera galduna, benetan. Benetan. Az. Bokala? O. Askatuz gero, egin behar diazue bat diru lau goazen bat. Venga. Vale. Nola dio? Bi mandarinak probatu eta horien amaierako utzi. Ustea. Ustea. Bat, bi, hiru, lau, goazen. La vuelta, no? Goazen, oso ondo! Bigarren gogoina! Eta markagailuak, honela geratzen dira, zein da zuzenaren aurretik. Lan eurotan gai eta bi! Komodein Donostian, 320 puntu. Eta Komodeina Zumarra Ondarroan, Gasteiz 320 puntu. Berdinketa, markagailuetan. Sarerik ez, Lurreta Maider. Bueno. Beldurrik ere ez. Bez. Beldurrik ere ez, eta aurrera egiteko aukera asko talde guztiek. Aitor Reider, zeu ekasita. Lehenengo errontan, 20. mendeko asmakizunak dira. Grapagailua, hegazkina, zuntz optikoa, bizkoina, kutxazain automatikoa, internet, telefono mugikorra, txupatxusa, mikroin labea, lanbasa, fregona edo argazki kamera. Kutxazain automatikoa. 60ko hamarkadakoa. Mikroin labea. 55ean asmatu zen hau. Hegazkina. Hortxe azeran, 1903an. Telefono mugikorra. Eta lehenbizikoa, 70ko hamarkadakoa. Irai Iane? Hortxe, 20. mende erdialdean. Interneta. Bai, oinarria 70ko hamarkada inguruan. Asmatu zen. Bitcoina. Berrixeagoa, 2008 urtean asmatua. Ibai, Oiane? Bi zuzenak, bi okerrak. Komodina. Zuntz optikoa argitu du komodinak. Lurreta Maider, taula osatzeko aukera. Grabagailua. Lehen patenteak 1878koak dira. Ibai, Oiane? Planto indaikego? Ez, Asmatu, egin behar da bat hortarako. Bat eta bat. Argazki kamera. 19. mendekoa eta... Punturik ez? Punturik ez, lehenbiziko taula hontan. Bigarren erronda. Ibai eta Iane, Amerikako herrialdetako hiriburuak dira. Pretoria, Medellín, Antananarivo, Georgetown, Sucre, Buenos Aires, Ottawa, Brasilia, San José, Paramaribo, Belmopan. Amerikako herrialdetako hiriburuak dira. Medellín. Kolombiako hiria baina ez da hiriburua, jabetu gara, esan da gero. Bueno. Lurreta Maider. Buenos Aires. Argentinako hiriburua, noski. Ikote? Brasilia. Brasilgoa. Ottawa. O Canada. Aitor Reider. San José. Costa Ricako hiriburua. Paramaribo. Nongo hiriburua?
Gero esango dut. Hoi da. Surinameko hiriburu. Sukre. Boliviako hau. Antananarivo. Madagaskarkoa, Afrikan. Afrikan. Aitor eta Aider. Osea, komodina. Eta? Georgetown, Guyanako hiriburua. Eta komodina berriro. Bai, eta komodina berriro. Bai, ez da. Noski, horretarako Elizeko dira. hiriburua da Belmopan, 150 puntu. Bai, ziurtatu puntuan noski. Ba, hirugarren errondan erabakiko dugu guztia, Lea Artibai eskualdeko udalerriak dira. Berriatua, Zaratamo, Gizaburuaga, Markina, Xemein, Ondarroa, Ibarrangelu, Izpaster, Amoroto, Musika, Lekeitia, Ulesti. Lurreta Maider, Lea Artibai. Markina. Azalera zauxia hundiena. Ondarro. Rurru, biztanle gehien dituen hau. Amoroto. Ez, Amoroto zen zuzena demagun. Ez, Amoroto. Lurreta Maider. Aulesti. Eki aldean? Lekitxo. Herri nagusietako bat, bai. Bueno, Berritxu. Iparreki aldean? Izpaizter. Kostaldeko herria? Edaduraz Zabala, azkena? Gizaburuaga. Ba, zuzena da. Egun agarrek puntu, Aitor eta Aiderrentzat. Eta markagailuetan agoaz, adidanok, 720 puntu Donostian, 320 Zumarraga Ondarroan, 320 Gasteizen eta berdinketa. Eta berdinketak dakarren desenpatean oski. Ibai Oiane alde batetik, Lur Maider bestetik, bi bikoteak aurrez aurre, txandaka, hariko gara galderak egiten, biek zuzen erantzun aurrera, biek kale egin aurrera, bietako batek zuzen erantzun besteak oker, hortxe puskatuko genuke berdinketa, animo beraz, bi alde. Ibai Oiane, ze koloretakoa da nagusiki Microsoft Word aplikazioaren logoa? Naranja. Worda urdina. Lurreta Maider, ze koloretakoa da nagusiki Microsoft Excel aplikazioaren logoa? Berdea. Zuzena da? Ikusi dute beste aldean ere. Txalo, mesedez, Ibai eta Oiane. Horrein esan, guk nahiago genuen Excela. Bai. Zeldatxoekin eta... Bikote, bigarren zelda honetan eratu gara harrapatuta. Bai. Hau zuen azkena. Zer mozko esperientzia izan da dena den. Justoa. Oso ondo, Laburtxu bai ona, Bai. Ibai Oiane, Ona. Eta benetan, jostari, jarrera osonarekin, gero balio izan du berriz ere zuek elkarrekin. Hori da, topo egin importante. hartzeko. Orain falta zaigu finantziazioa zer dakipa, kapopen sartu eta hor behorrak eta... Tema ikuste honen bateko... Egin deialdia, Ez. Behorren bat horrela sobera badukazue, etxe jabe egon bat, Hori. Oian ez ere joan bizitan tarteka. Ba, hombre. Bikote mila esker, guren izan Aurrera minduzen, bezera, noak batetik, Aitor eta Aider, zuek, ikuskizunari begira, ezta? Lasai, ikusle. Julio Cesar zirkuan bezala. Bueno, zuek ez duzu horrela gora eta bera egin. Lur eta Maider, gladiadore lanetan, ezta? Hoi da. Bueno, izan da borroka, labur xamarra. Eskerrik asko zuri, Excel. Bai, hori bai. Nok esango leike. Azkenean praktikoa zen. Bai, azkenean bai. Zen aurrera egiteko balio izan digu behintzat. Sokatira datorra orain, eta zuek erantzuten lehenak hartu lekua ba, eta guazen, sokatirara. Denbora.
Ze hamarkadatan izan zen lehen petroleoaren krisia. 20. hamarkada. 70ean, zein kolorerekin izendatzen dira leukozito globuluak. Gorriak. Zuriak dira, zein herrialde da gaur egun antzinako Rodesiako Errepublika. Ruanda. Zimbabue, zein animaliaren izen zientifikoa da Salmo salar. Izokina. Oso ondo. Zein mendetan hasi zen Goi erdiaroa. 10. 5. Zein izen ez da ezagunagoa Carlos Lehena handia. Paso. Carlomagno. Zein kontinentetakoak dira jatorriz mapatxeak. Ego Amerika. Bai, Ameriketan, zuzen. Gipuzkoako zein udalerritan dago Mahala esneki produktuen baserria. Usurbil. Leaburun dago, zer neurtzen du jarda unitateak? Distantzia. Oso ondo. Ze izen ez da ezagunagoa acetaminofeno medikamentua. Paso. Parazetamola. Zenbat eskualdetan dago banatuta zuberoa? 8. 3. Zenbat zenbaki lehen daude 8 eta 12 artean? Bat. Bat. Ze bi frutaren hibridoa da Clementina. Mandarina eta... Naranja. Bai. Ze landar ez dago egina pana euna. Kotoia. Oso ondo. Ze hamarkadatan sortu zen Eluiar Fundazioa. 60. 70 hamarkadan, zein herrialderen barne dago Ternua uhartea? Kanada. Kanada. Eskerrak. Zein jotzen da lehen zientzia fikziozko liburuzat? Paso. Frankenstein. Zein ozeanotan dago suzko eraztuna deritzon eremu volkaniko eta sismikoa? Barean. Bai. Zein errege eskoziarren izena dauka Shakespearen obra batek? Hamlet. Macbeth. Zer esan nahi dute ELA sindikatuko 3 hizkiek? Euskal Langileen antolakundea. Eusko Langileen alkartasuna da, zein hizkuntzatatik dator Elena izena? Gregoa. Grezieratik bai? Bai eta denbora! Lurta Maider, ondo? Eusten? Hemen abia da, hartu du gure sokak eta ezin eutxi, baina ondo ez da? Bai. Ondo, trabadanak pasata? Bai. Maider, urrengo miluzen ikusiko gara? Lur, ondo? Bai. Helburuak beteta? Gustora, bai. Hau pastue, korrengora arte. Eider eta Aitor! Txapelduna handia miluzen, Hainik ez. Ja. Txapeldunak. Ez zarete txapeldunak izango zakurik lortzen ez zuzen artean. Hori da, irakurketa. Eske formulatu ez du oso... Epiko egi. Txapeldunen ligakuek bai, ez da? Errepikatu dugu. Aitor eta Eider, nahiko ondo. Bai, ez da? Hori badagokigu. Txapeldun izateko aurrena behar ditugu irabazi, erne? 51.000 egun! Eta 50 euro. Eta orduan, eta soilik orduan, izango zarete txapeldun. Eta orduan, publikoaren txaloza parrada, ze izango den. Zoramena. Haupa, altxasu, eskerrik asko. Haupa, eskerrik asko. Etxeko egin gurekin bat egiteko. Zema txapeldun etxean ere. Ba, txapeldunen liga osatzeko moduen. Entzun, miluze egongo da, eta egongo da kateren baten futbola. Seguru. Beti. Bueno, zuek badakizuen neurketak egiten dizkigutela guri. Egunero, iaz eba jende dauen, de bestalde horretan, bla, bla, bla. Gero futbola dago nien esateko, ez zen urren besterako. Hori ba. Parkatu, beste kalidade bat. Editorial, azken aldean. Euskaldunentzat. Ondo. Ia ba. Hor beste futbol. Gaur egongo da futbola. Bai ba. Bueno, niri gustatzen zaite, gero, Aitor eta Aider. Bai? Egingo diogu, bai. Zuri giroa gehiago, edo? Ez da futbola be, bai. Da txapeldunen liga zer esanik ez? Bueno, Championsa ere bildua. Ate honetan, ez da? Aitor eta Aider. Euskal taldeek ez dute Championsik irabazi. Txapeldunen ligarik irabazi. Euskal jokalari batzuk, bai. Aitor, Eider, zorte hon. Txapeldunen liga irabazi dute. Denpora. Xabi Alonsok, bai edo ez? Vicente Lizarazok? Bai, zena zarra. Fernando Llorente? Oda Gonzán, por ahí. Nacho Monreal? Damaris Egurrola? César Raspilicueta? Ideiek ez. Nik ez da oso ados egiten ez dut. Irene Paredes? Gaizka Mendieta? Ez da, eta gero ja egokitu. Bai. Ander Herrera?
Kepa Arrizabalaga. Ez. Didier Deschamps. Ez dago eskutatu. Egiaztatu egingo dugu. UEFako txapeldunen liga irabazi dute. Sei akats. Aldatu dena eta xaketan oso berri gara. Ai, ama. Bost akats, lau akats, baitzen dago, txin, baira? Bost akats, bale. Bost akats? Hola. Bale. Eta bain. Eskaet nire arrautu batako. Geiz ditugu, 3. Bai. Bat, 2, 3. Eta 3. Eta bai ez dago. Toma! Zazpi. Itxoin. Karo, Bai. 3. Bi. Nire galdu naiz, pero bazen mugitzea asko, estela. Bai. De hecho. Buah, chaval. ¿Qué? A ver! Bai, hola, zentzuak nire buruan. Nik gandu nahi. Ez dakit, egin dut Osa, zazpi. klikatu dituzu Ez dugu pila lau. bat. Xailan zor dago. Bai, badakigu baiet. Eta zein mugitu ez uren ezkerotara. Osa, zazpizian horrein egiten hola, aberrola dian lau. Eta xailan zoken duta, pues 3. Ez ez ulertu. Nik ez da, Aitor eta Eider, neuk bakarrik ulertzen zaitut programa honetan. Baiet. Urrezko galdera, sorteon. 2 gazteenak dira, denpora. Eso me huiren paredes. Bai. Ez que zain paredes, pero bueno. Eta nik Ander esango nuke itzenagatik. Gaizka ez duzu esan nahi? Gaizka? Zuk ikutu. Ander edo gaizka. Nire instintua txarra da. 6, 5. Giratu erdian eta... Anaia presioa sartzen. Bai, beti. Ze moduz, bikote? Futbolakin ez dugu inoiz elango zako, hori jarriak, orduan... Jolastera, ez? Zuek eman pistak lankidei, bai? Bai, ja, bueno. Nik uste dakitela, ja. Bai eskoremuan Xabi Alonso. Batez 2 ditu. Liverpoolekin bata, Real Madridekin bestea. Fernando Llorente ez eskoremuan. Finala jokatu zuen, 2019an, Tottenham taldearekin. Eta Liverpoolen aurka galdu. Atletiken ezagutu genuen. Didier Deschamps bai eskoremuan. Baionarra eta txapeldunen liga bana irabazi zuen, Marsellako Olimpik eta Turingo Juventusei. Bueno, Frantziako hautatzailea da. Edo zan orain arte. Egun esango nuke, ez badaldatu, orain arte bai. Kepa Arrizabalaga. Ondarroarra. Ondarrotarra. Eta gutxi jokatu arren, txapeldunen liga 2 ditu honek ere, Chelsea eta Real Madrilen jokatuak. Bai eskoremuan Damari Segurrola. 2021-2021 denboraldian irabazi zuen, Lyongo Olimpik taldearekin. Naiz ari, Damarizek irabazi zuen Championsa, eta kargortari utziko diogu noski. Vicente Lizarazu, nire krasha zan momentu baten. Ara, hori ere irabazi zuen, beraz? Bai, enekien berba hori existitzen Ilaskiren crash kopa irabazi zuen. Bai? Bai eskoremuan? Vicente Championsa, bai, pixka garai hontan ja, ez da. 2000 demoraldi hartan, eta Munitzeko Bayern taldearekin irabazi zuen. Lizarazu, Alkiza, Guerrero, bai. Crashen Olimpoan, ez da? Bai. Zoma champion, dagoen horrek. Iragan iluna. Ba, argia. Gaizka Mendieta, ez eskoremuan. Eta begira, txapeldunen ligako 2 final galdu zituen errenkadan Valentziak, Mendieta taldeko kapita itzela. Segidan 2 galdu da. Ander Herrera, ez eskoremuan? Manchesterren, Parisen, Bilbon. Txapelketak irabazitakoa da, baina txapeldunen ligarik ez. Nacho Monreal, ez eskoremuan? Osasunatik Arsenalera, eta gero Realean, bukatu zuen, ibilbide oparoa, baina tarte hortan, txapeldunen ligarik irabazi da. Ez eskoremuan, Irene Paredes. Izarra hundia, Irene Paredes,
pentsa, Barcelonarekin azken 2 txapeldunen ligak irabazi baititu Legazpiarrak. Eta azpilikueta ere, bai, behar genuen, 2020-21 denboraldian, Chelseako kapitain modura irabazi baitzuen. Championsa. Bikain, laron de berrogeita marreuro, Aitor eta Eider. Pentsa? Aitor, gomendio bat emango dizut, programa amaitu, joan nahi eranera, eta ikusi zer egin duzun finalean, oso ondo egin duzulako. Aldaketa guztien kontu hau. Oso ondo. Ba, oso ondo ikusten unola, eta zuten, bueno, galdu. Ederto eta baita huez eta 3 eta 2. Orain, analizia egin, futbolisten moduen. Hola, dituten. Bai, eta... Ikusgarria benetan, nik ez dut ezer ulertu, baina... Eta punteak hartu, ederto. Gerrik asko baloratzen. Lareun da berrogeita marreuro, 1000 euro jokoan Aitor eta Eider. Eskuratzen ditugun, 2 gazteenak, zerrendatik. Zeintzuk diren? Jakin nahi izan dugu. Gaizka Mendieta, zer? Ez zai gaude, a ber, zeratezu. Zuzena da, Gaizka Mendieta? Honek igual neure beste eukiko dauz. Zikote, baina final bikaina jokatuta. 7.000 digora, 7.000 euro. Championsa ez, baina ari gara gerturatzen. Dejon da izela, animo. Erko, bueno, Damarizetak eta Zabalaga noski gazteenak, eta etxeko gaztienak, zarrenak, guztiak gonbidatu torrengo 1000 luzera, museotik, gabon!